eraikitze prozesu batean gaude, independenteak izan behar gara eraikitze prozesu hori bukatzeko, eta azken batean zinta horiek, kaja horiek, gune eraikitzeko gune hauek edo, isladatzen dute edo isladatu nahi dugu herri hau oraindik eraikitzen ari dela. Beraz, horregatik hartu dugu kolore horia eraikitze prozesu honetan gabiltzala, uste denok ikusi dezutela ja, adibidez, hainbat prentsan, hain mediotan edo egin ditugun gure errepresentazioak edo street marketing hau. Eraikitze prozesua, independenteak eta ilusioa berpizteko egiten dugu kanpaina hau. Prestatu dugula beste microsite bat deritzona, eta microsite honetan egin nahi izan duguna izan da aukera eman, hitza eman jendeari, eta bestalde guk egindako edo guk proposatutako beste ekarpen batzuk, zeintzuk diren gure arrazoiak independenteak esateko. Eta azkenik, edozein kanpainatan aurki daitekeen hauteskundeetako informazioa.